Haur mugikortasun arazo dutenen pertsonek daukate protagonismoa. Orain dela hilabete batzuk aurki hidrauliko bat jarri genuen beraien erraztasunerako, eta orain gaurera eta urrutiago joan gara, beraien beharrak entzun ondoren, gaur hobekuntza batzuk aurkezten dizuegu, bai aldagela egokituetan eta bai igerilekoan sartzeko garaian. Aldageletan kamilak egokitu dira eta batean polipasto manual bat jarri dugu, aurkitik kamilera transito hortan gauzak errezteko eta eraso egiteko azkenen. Eta igerilekoan, hortxe daukazunez, polipasto mekaniko bat jarri dugu, igerilekoa sartzeko modu erretzago berientzat, bai familientzat, gurasoentzat, bai monitorentzat eta noski baietz umentzate bai. Usabal aniztasuna behar du izan, Usabalen dena daukagu lekua, eta kaso honetan mugikortasun arazoa zituztenentzat, traba txiki batzuk bagenituela bagenekin, ezta. Esan duen bezala bain dela urte beteia karro bat ekarri genuen, baina horrekin ez genuen erabat asetzen, ez? Zenbait familiak aurkeztu zizkiguten beren arazoak eta horren pixkat aruntza jongea eta orain ikusten dizuen polipasto grua hauek jarri ditugu, bai hemen igerilekuan, baita aldageletan ere, eta honekin lortuko dugu erosotasunez, bai ume eta bai helduk gabezi importantea dituzten horiek erosoago etorria izatea. Argi daukagu Usabal beraientzat izan behar duela estimulazio punto permanente bat, etengabeko estimulazio puntu bat, biztan parte hartu nahi dugu eta hortan gaude. Etengabe, beti Kirolzer eta udalaren eskutik, bezeroen beharrak asetzeko asmoarekin. Jarri dugu garabia, Zuruko garabia, nun pertsona iristen da bere gurpiraulkiarekin, arnesa jartzen diogu bere azpian, eta inongo esfortzuri gabe mugitzen da edo mugitzen dugu gurpiraulkitikan igerilekuraino. Saiatzen ari garena da, prozesu guzti hauetan normalean indar asko egin behar da. Pertsona batetik, leku batetik bestera gurpiraulkian badago, beharrezkoa da esfortzu asko egitea, porque jendeak pisatzen dugu asko. Garabiarekin egin dezakezuna da bakarrik trebetasunarekin eta teknika batzuekin eta indarrik gutxi gora bera esan dezakegu erabili gabe mugitzen dugu edo transferentziak egiten ditugu leku batetik bestera. Nire semeak eta beste kumede bai, diskapazitatea nahiko handie dauke ez. Orduan, claro, udetan sartzeko taula, egi esateko, ni beti besotan umea eta beade oso distoniko eta espastikoa da, orduan movimentu da die involuntariok ez. Orduan, udean sartzeko oso gaizki ibiltzen ginen beti eta okerrago ateazeko udeti. Eta, proposamen hain nun hemen lehenbizik ayuntamentuan, udaletxean eta, hasi ziren, baiezko bezala. Beden boa mandu, da azkenen, ikustezo gaur lortu duela, ez? Eta, ez dakit esan, gauza handia da, behantzako sobre todo, udeta da terapia bezala. Porque, claro, egi esateko gustatzen zaio pila bat. Ude barrunen oso gustua dutea, baina azkenen da terapia bat behar dula. Ni horregatik nahi nun hau lortzea, zeatik guri familien etortzeko bakarrik. Ez beste bidez, claro. Laguntza bestela beti behar dut, eta horrekin arrebakin etorriko gustoa, etorriko gehagu, baina posible alda sartzeko udetan.